Hori entzuten da bakarrik? Ez dago jo? Bale, venga. Bale. Eguatxilunetan ari altzatzean Otxori betiari da maindire gainean Gerbetan ni estintzen hasi naizenean Nigana salto bat ez parada aurrean Gorputzaz berba ginez, dantzan dau airean Gorputzaz berba ginez, dantzan dau airean Gara lehiotik egan gara Ezearen laguntza zodeiak zeharka Bidea topau dugu txori askoko plaka Agotxagaz bat egin doinue aparta Bazaurin betxoriok euskaraz txioka Bazaurin betxoriok euskaraz txioka Bazaurin beba gara, amaika gautxori Euskaraz marruzteko irri barri ugari Argi emongo zegu biharko gauari Etortziten laguna eta eutxigoiari Bazaurin beba gara, amaika gautxori Euskaraz marruzteko irri barri ugari Argi emongo zegu biharko gauari Olan ibiltzen gara zenbait gau eta egun Gu alkartzen bagara bazaurin behingu Gu alkartzen bagara bazaurin behingu Hori bazaurin bebagara hori egin zuten Ezakit nola egiten duzu Bazaurin be bagara, bagara, bagara Bazaurin be ingo euskaraz Bazaurin be bagara, da ingo euskaraz Ingo, bagara, bagara Tortziten laguna eta eutxigoiari Bazaurin be bagara, amaika gautxori Euskaraz margozteko irri barri ugari Argi emongo zegu biharko gauari Etortziten laguna eta eutxigoiari Bazaurin be bagara, amaika gautxori Euskaraz margozteko irri barri ugari Argi emongo zegu biharko gauari Arreglo hori ingo duzu kafaiekin? Datorren asterako astelehenerako lan bat ekarri behar duzue. Bai, apuntatu ondo. Lehen,
Santurtzin egiten ziren ogibide diferenteak. Lehengoak eta gaur egungoak. Zertan zabiltza? Apuntatzen esaten ari zarena. Oso. Bueno, egin lan txukun-txukuna eta astelehenerako ekarri. Galderarik? Aitana txapeldun mesedez. Aitana iragazen. Aitana, kojona. Aitana, ikusi zaitut, Bueno, a ver, zuen lan guztiak zuzendu ditut, Oso politeak, ikerketa oso makuak egin dituzue, batzuk beste batzuk baino txukunagoak, baina, bueno, oso ondo. Bai, gero banatuko daizkizuet. Beste gauza bat, badakizue aurten ibilaldia Santurtzin dela, ezta? Bueno, zuzendaritzak erabaki du dantza bat asmatu behar dugula, ikastola honetan. Baten batek dauka ideiaren bat? Galder? Amets batean pauso batzuk ikasi nituen. Amets batean? Bai. Zube bai. Zube bai maitane? Bai. Ez esan. Bai. Amets batean? Tira, guazen patiora eta erakutsi. Ja, dantzartean Banan, Suave.
Aurten Santurtzin ibilaldian euskaraz giro sanoa. Euskaldun asko dantzetan dabil, hori bai da gure asmoa. Itxasaldetik musika dator, meategitik erritmoa. Eskuak altxa badugu berriz, zirikotegi tasmoa. Danetarako danok taldeak jaso zuen eskaria. Ibilaldian programatzeko pausu bat dantzagarria. Musikariek sortu egin zuten lehengo 3 melodia. Ta zirikotlez aurkeztu zuten Jaiozan dantzabarria. Aldapa leundu zibilten gara eta euskararekin topa. Argi baitugu gure helburua, bidean da tipitapa. Herria dantzan jarri nahi dugu, urtero zuek lagunduta. Lagundantzari guztiak garrantzitsu bihurtuta.